Juantxu frioleri fosfa, zizoleri zamene, ainolari trainolari, Juantxu trebol. Juantxu Trebol, Juantxu Trebol. Hau da entzulio, que apur bat kontestuen ipintzeko, harinako astiren ginen moduen, gure Laixinger lehiaketie, eta ez dakik, gure zue apur bat asaltzie, zelan doien funtzionamendu edo gure Laixingerrekue? Bai, ez da, ondo gongo zango goratzi. Hemendik aurrera entzungo dozue, pertsona bat kantetan abesti bat. Eta helburu da asmatzie nortan kantetan dabilena. Hori da, abeslarizen izena asmatzi ez, abeslarize epe ezaguntzuek edo diez. Oinarte asmatu behar izena abestia, oina asmatu behar da nordan abeslaria. Abeslarize, hori da. Eta asuntu izango zan, engo dugu hile oso bateko, ez, astien behin, ekarriko dugu abeslari desberdin bat, beti famatue, zuek asmatu beharko zue aste, oza, barikuetan, gure Laixi Hartzen magazinien entzungo zuen abeslarien izena, eta asmatzen dozuen artien, engu sorteue, jakiteko nordan, asteko irabazlie, finalera txartela irabaziko dauena, ez? Orduen gero, engo dugu hori asterik aste, eta hile amaieran, engo dugu, aste bakotzeko sarrerie, finalerako sarrerie irabazi dauenan artien, engo dugu lehiaketa bat, jakiteko nordan, hile osoko Laixingerreko irabazli, ezta? Oker espan hau? Eta horrek erungo da, sarize, hile amaieran. Sarize... Bueno, nik ez dakit, ez dut ondo ikusten hori be, ez dakit puelta baten muiko txeu, igual parte hartzen da bendanari, astero parte hartzen da, bueno, asertetan da bendanari azkeneko hileko sortean. Txartel hori emongotzeu. Sartzen baduz. Bai, eta astero iten dugun sosketan, eukengo dauz, hile amaieran bi txartel. Bitu. Venga. Hori da gure lehiaketaren innovazioa. Venga, oso ondo. Vale, orduen, laburtzeko, zelan izango da, gure Laixinger lehiaketa. Astero kengo dabe, gure entzuliek aukerie, hile amaierako sorte horra sartzeko, ez da? Asmatu eskero, asteko abeslarize zeinan, ez da? Hori da, izen be, sosketa bat ingo da astero, sosketa horretan, irabazle bat agerteko da. Irabazle horrek txartel bikoitza lortuko dau. Eta gainera, dei bat jasoko dau. Laixiar irratian, zenbakitik, telefonotik. Orduen, harinako astien okikinun, abeslarize, asmatu zinuenok, zuzenien jungo zari finalera, eta gaur, abeslari barri bat ekarri izen dugu, orduen... Bueno, ez dugu esan nordan pasan dazteko, harinakue, ekizera. Bega ba, aurrera, bota, zuek, gure guzti. Edo, bestela entzun da egun, gaurko introen musiki izin da. Entzun da egun, teniko, entzun genke? Bai, txaitik ez. Juantxu frioleri fosfa, zizoleri zamene, ainolari, trainolari, Juantxu trebol. Juantxu trebol. Eta nor da ba? Hau izen zan, harinako azteko abeslarize, eta... Ni seguru nau, asertau ez da benape ezagunen goiakil hau abotzau, danok entzun du. Ezagune da, ganera mundu mailan ezagune. Holanda. Holanda, bai da. Bera da, munduen egon da, lehenengoko emakumezko bertsolarize, gure herrikide dan, Cristina Mardaras! Cristina izan da, gure harinako azteko abeslarize. Cristina izan zan. Eta bueno, hainbat personak bere abotza oso karakteristiko da, eta hainbat personak asmatu izin dabe. Klasien bentzun du bere abotza sarretan. Irakasle bizin da geuria. Bertso irakasle. Bereño izan da maiztegin. Seguro hau, bera arrazoi pur bat egongo dauela gaur hemen gauzelako. Nipe ados nau, bai. Ez da dena ondo esplikau igual, baina lortu zu. Bai. Bera, izin zan adibidez nire bertso irakasle maiztegi herri eskolan, eta baita emotoskun hortuko klase bat edo, ez? Hortu eramaten gintuen, da bertan... Nire beraz horture buenas. Bai. Oso, persona, ez? Ez dakit, niri asko aportau izin dozku, ez? Gure bizitzetan, Kristinak. Asi, bueno, entzuten basabiz, Kristina, besarka da bero bat Laixi erratitek. Bera, izin zan harinako azteko abeslarize, eta asmatu dozuen guztizek, zuzenien jungo zari hile amaierako lehiaketara. Baina? Oin sorteo emiko. Sosketa bat, enbida. Irabazliak, sarrera, boleto bi. Bikoitza. Hori da. Así que bueno, boleto bikoiz dune atara biku. Eta ite hordeko guzen izinak. Asier?
Bauz. Zizenak, foto baten, eta grabau behin gogu, gurkoen. Grabau aldo guen? Aldo guen. Baina normalino grabeta ben? Maitane, venga. Apa baitane. Egurra. Es que zure movida la hostia. Bueno, entzuliok txapasko sartugu, baina harinako astien Cristina Mardirasek abestu abet, dan asmatu zuen dano jongo sarie finaleko lehiaketara, baina gaur lehiaketuko dugu asteko irabazle zein izen dan, boleto bikoitza egingo dagoena hilabete amaierako lehiaketa osorako, gero esango dugu zein izango dan sarize, baina hain, asteko irabazle, atarako esku asiardek. A ver, asteko irabazle. A ver, redoble. Edurne Agirre. Beitu ze ondo. Edurne Agirre izin da harinako asteko Cristina Mardarasen Laixinger lehiaketi irabazabena, astekue, goratu da egun, iameirako lehiaketa osorako boleto doble okingo dauela, oine, karo, telefonue, bez? Berez, deize emeginio, ez dakigu. Bestela, bere seme alabena beukingu. Bai. Bixena. A ver. Bueno, bere telefonue topetan dugun bitartien, aipatuko zein izango dan, gure ile amaierako sarize, sari potolu izango da, beretan asko eskertzen dugu, ez dakit badakizuen, badaue olako, ez dakit elkarti dan guztiz, baina bueno, olatxu izeneko artegiz edo haurek ganau eta aukiten da bie, olatxu diez Olarso eta Txutxo, haure bize diez elkarte honetako partaidiek edo, abainotarrak, ez zuen jakin, haurek ganau eta dekie, eta antza hori, aragi sorta bat emongo dozkue, gure laixia errationetara. Así que, hilea maierako lehiaketara pastan zarin danok, olatxun eskutik, aragi sorta bat irabazteko aukerie, okingo dozue. Urrengo hastien ingo guzosketia. Hori da, hilea maieri da laster, claro, urrengo hastien, hori da. Así que, urrengo barikuenengu asteko irabazlie, eta hile osoko parte hartu zuen eta asmatu zuen danon arteko lehiaketie, olatxuk eskeniteko aragi sorta soskatzeko. Edurnek ez da hartzen. Eta Edurnek ez duzku telefonu hartzen ba. Penea. Kuputa hongo da. Edur bariko da eta pote banik proposamen badekot. Edurnek telefonu ez duzku hartu. Beste izimatarako, ia telefonue badekogun, eta boleto doblie pizeri emangotzegu. Ondo iruditzen jatxue? Venga! Zorizionak Edurne Agirre, zorizionak laixia erratikik. Boleto doble irabaziozu, olatxun, aragi sorti irabazteko, urrengo barikuen. Eta gure harinako azteko bigarren irabazle da... Deiaren irabazlea. Richard Alberdi. Richard. Orduen, Edurne Agirre boleto doble urrengo barikuko diaketarako. Badekogu. Bestela letiri ditugatze hau. Komodin. Ia, Richardrek telefono hartzen dozkun. Richard, hartu telefono, Bai, hartu telefono. Richard, por favor, Richard, boleto doble. Bai, esan? Norda? Opa, Richard? Bai? Opa. Laixia erretik deitzen dutzugu. Aiba, la leche. Gabon. Gabon, bai, Richard. Asierreka jarrike baina ez dakin ordan asier. Asierre bate bat izango da. Oi bai. Teknikoaren bat izango da. Abizenik ez do jarri, esan. Aixiar. Asier, vale, hori jarriko torduen, hemendik aurrera. Bueno, Richard, deitzen zaitugu laixiarretik, ze harinako hastien gure Laixinger lehiaketan, Cristina Mardarasek abestua ben, eta antza, supe lehiaketetan sartu zinen ez, eta asmatu zainun nortz izan abeslari ze. Espot asmatzen bronki edeka, izeko da, osea que... Ostra, ganea izeko da, bai la leche. Ondon jordu, izeko posiko ekingo zu orduen. Oixe. Richard, laixiarretik esaten dutzugu, bueno, beste irabazle bat okiniogu aztekue, boleto dobli okingo dauena urrengo barikuen sosketatuko dugun hileko irabazlien artien. Zeupe boleto dobli okingo zu urrengo barikureko, eta hile amaieran urrengo barikuen soskatuko dugu olatxuk eskainiteko aragi sorta bat. Así que Richard, jakin boleto dobli okingo zule barikureko.
Vale, eskerrik asko. Zuri. Zuri, Richard, parte hartziarren. Eta telefonu hartziarren be bai. Bai. Hori da. Besarka da bero bat, Richard. Venga, eskerrik Agur. asko, gero arte. Bai. Jo, honek asmatu enbier, Iseko estela sarre. Ja, Hombre, bestela... Kompromisue. Kompromisue. Eskerrik asko, Richard, telefonu hartziarren. Jakin deizun barriro, boleto dobliekin gozu. Ia, olatxun aragi sortie irabazterik badeko zun. Bai. Bueno, orduen esan dugu, Iratxe izna, Iratxe Agirre eta Richardrek... Edurne Agirre. Bada. Edurne Agirre eta Richardrek boleto dobliekin dabe, urrengo barikureko, olatxun aragi sortie irabazteko. Hori da. Da, astion beste abeslari bat karriku, ezta? Bai, badekogu. Antza bai, ezta? Badeu. Gure teknikue badeko norre abeslari xe. Esan du moduen abeslari famosu edo famatu edo izango da. Así que bueno, iaz matzeri badeko zuen. Aragi sorti irabazteko olatxun eskutik. Por ahí, lo bien que te sienta estar lejos de mí. Me pediste tiempo, condena que ya cumplí. No ha cambiado nada, ya decido yo por ti. Y aunque cada 2 días me acuerde de tus pecas, agarrar esta cuerda me queman las muñecas. No pienso ser tu espía ni tu mejor amiga. Quiero que ames libre, aunque sea sinmigo. Hay que soltar con fuerza, dejar que llueva mares, llenarnos la cabeza de pájaros de Portugales. Solo de imaginarte me entran los 1000 temblores, pero no tengo el cuerpo pa' mendigar amores, pero no tengo el cuerpo pa' mendigar amores. Gitarra eta guzti entzun dugu. Bai, ze polite, Bai. Oso polite. Abesti polite da gainera. Ez dugu esango izena, baina X personantzako besarka da bero bat laiziarratitik, beretan eskartzen dugu, gitarra eta guzti holan abesti, Eta entzulio, que bueno, gatzok ingo zue, baina esan daigun pertsonai famatu badala, Bai. Danok ezagutzen dugu fijo. Buru eri buelta batzuk emon eskero asmatuko zu, ezta? Erre segunda. Bai. Ez? Bai. Eta oso polit kantau dago, Bai. Benetan. Gitarra eta guzti. Jo, esan biogu be bai, Areñako asteko lehenengo irabazlieko, jaituzkule justo, kanti entzuten gauze bitartien, Edurne, ez da eskuzu telefono hartu ordureko, baina bueno, eskartzen dugu gero deixe bueltetie, jakin deizu, nori, boleto doblie eukingo zule, olatxun aragi sortie irabazteko, eta zu pentzule parte hartzen baduzu aste honetako Laixinger lehiaketan, asmatzen baduzu entzun dugun abestixen sortzaile edo abesten dauenan izena, zein jan, olatxun aragi sorta bat eruteko aukeri eukingo duzu, eta, bueno, urrengo barikuen ikusiko nodekon boleto dobli, ez da, urrengo asterako. Eta hor galdera dateko, datorren hastien, emida hileko sosketa, gehi asteko sosketa, bi sosketa. Lehenengo asteku, lehenengo. Tope. Sosketa. Azken barikue honena. Ia maierako barikua, tope, bai, Laixinger. Eta esan bihot bai, zuzenien gauzela, eta badeko gule behintzet bi entzule, zuzenien entzuten dabizela, eta feedbacka aukiten gabizela. Epa, diela Garazi eta Izaro errasti. Garazi eta Izaro. Eta erantzun dozku, ongo asteko abeslari zen ordan, eta esango txuet, uste dotela, igual, aserto dabila. Uste dotela igual,